Hogei urte ospatu ziren Osakidetza martxan jarri zenetik, ospakizun handiak izan du ziren, baina autokritika minimorik ere etzan egon atzoko egunean, ez? Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko herritarrentzat zerbitzu publiko referentea zen hori gainberara eraman duten planifikazio falta eta kudeaketa txarren inguruko bainolako autokritikarik ez genuen entzun, baina errealitatea da, herritarrentzako altxor kutxun hori zen hori erortzen ari zaigula, eta herritarrak oso kontziente direla horrena, ba, ambulategietara joaten direnean, espezialista baten zita eskatu behar dutenean, edo pediatra baten beharra dutenean, ez? Guk uste dugu egoera hori irauli beharra dagola, gainbera hori irauli egin beharra dagola, herritarren osasunarekin ezin jolastu daitekelako, eta horrek traslazio bat eduki beharko lukela politika publikoetan eta hoiek aurrera eramateko ditugun erramientaetan, eta erramienta hoietako bat justuki aurrekontuak dira. Baino, Jaurlaritzak aurkeztu dizkigun aurrekontuak, Azpiazu sailburuak berak onartuta aurrekontu kontinuista batzuk dira, autokritika minimorik jasotzen ez duten aurrekontuak dira, eta finean planteatzen digutena da, ba, diru pixka bat gehiagorekin berdina egiten jarraitzea, ez? Ez dago inolako planteamendu politiko sinesgarririk, pentsa arazten diguna nolabait kronifikatzen ari zaizkigun arazo guzti horiek, bereziki Osakidetzan kronifikatzen ari zaizkigun arazo guzti horiek, ba, ondo bidean jarriko direna, ez? Ikusten dugu nola arazo handi bat daukagun itxarote zerrendekin, onartezinak diren itxaron zerrendak ditugula, eta gobernuak planteatzen diguna da derivazio gehiago, privatizazio gehiago. Ikusten dugu, ba, kaos batean edo oso egoera larrian dugula lehen arreta, eta aurrekontuetan planteatzen dena da pediatrek eta medikuek, ba, eguneko paziente gehiago ikusi behar dituztela, eta ikusten dugu baita ere, ba, osasun arloko langileen lan baldintzak hobetzeko inolako planteamendurik ez dela jasotzen aurrekontu hauetan. Bueno, hau da gaur Azpiazu sailburuarekin izango dugun bileran, ba, maigaineratuko dugun lehen elementua, iruditzen zaigulako funtsesko elementu bat dela, ikusiko dugu bilerak ere ze ematen duen, ostegunez ematen da bilera, gora eta bera ibili beharko dugu, eta bilera motza izango da seguronik, egia esan ez dugu ikusten akordio serio baterako borondatea handirik dagoenik Jaurlaritza honen aldetik, eta ikusten ari gera gainera egun hauetan izan ditugun sailburuen agerraldietan, ba, nolabait berrietxi egin dugu, ba, ambiziorik gabeko aurrekontuak direla eskuartean ditugunak, eta idearik eta erantzunik ez duen gobernu baten aurrekontuak direla, ez? Nolabait amore eman duen gobernu baten aurrekontuak direla. Edo zein kasutan, guk esan genuen bezala, entzuteko borondatez jardungo diogu, eta entzuteko borondate horrekin joango gera gaurko bilerara, iruitze zaigulako koiunturala izanik ere, gainrekaudazio egoera baliatu behar dugula, behingoz eskuartean ditugun arazoei, tartean itxaron zerrenda luze horiei erantzun bat emateko.